Aurrekoan, aztertu egin dugu zein den partikula bereiztezinak izanik, sistema bati dagokion mikroegoeren kopurua. Orduan, gure hurrengo urratsa zein izango da? Partikula bereizgarriekin egin genuen bezala, aztertu nahi dugu zein den mikroegoera gehien duen makroegoera aztertzea. Baina hori bai, kasu honetan partikula bereiztezinak izan da, eta horretarako erabiliko dugu partikula bereiztezinik dagozkien mikroegoeren kopurua. Eta partikula bereizgarriekin egin genuen bezala, hori bai, maksimizatu egin beharko dugu, hemen daukagun mikroegoeren kopuru hori, bai kontua izan da daukagun partikulen kopurua. Nolabait zehaztua dagoela, n dela, eta energia ere U dugula. Beraz, hauek dira daukagun baldintzak, beraz, hauek. Maksimizatzerako orduan kontutan hartu beharreko baldintzak ditugu hauek. Beraz, zer da egingo duguna? Partikula bereizgarriekin egindako prozedura berdina jarraituko dugu. Orduan, ere egin genuen bezala, zuzenean omega maksimizatu beharrean egingo duguna da omegaren logaritmoen pertarra maksimizatuko dugu. Eta horretarako, zetarako, hemen txagertzen den faktorialak nolabait alde batera usteko, eta horretarako Stirlingen adierazpena erabiliko dugu. Beraz, hauxe dugu omegaren logaritmoen pertarra maksimizatu nahi izango duguna, baina bi baldintza hauek ditugunaz, badakizue kasu honetan erabiliko duguna izango da Lagrangeren metodoa erabili beharko dugu. Eta horretarako maksimizatuko duguna izango da eraikuko dugun f funtzioa, eta f funtzioa eusken finean daukagun aldagaiak. Kasuetan daukagun aldagaiak dira maila bakoitzean, sartzen diren NI partikulak, eta hortaz gain beste alfa eta beta parametro berriak. Beraz, sortzen dugun funtzio berri horretan, daukaguna da, lehenengo eta behin daukagu, omegaren logaritmoen pertarra, alde batetik, minus alfa partikula osoarekin lotutako baldintza, minus beta parametroa, energia osoarekin lotutako beste baldintza hori. Eta maksimizatuko dugu N-irekiko eta alfa eta betarekiko. Sortu dugun F funtzio berria. Eta horretarako egingo duguna izango da, beti elez, F-ren alfarekiko derivatua 0 izan behar da, eta horretz zuzen ateratzen dugu partikula osoarekin lotutako baldintza, beta parametroarekin ere maksimizatu, beraz, betarekiko derivatu partzia 0 izan behar da, beraz, ateratzen dugu energia osoarekin lotutako baldintza, eta gero N-irekin derivatu partziala baita 0 izan behar da, eta horrekin lortzen dugun adierazpena hause dugu. Non aurrekoan bezala, hemen txagertzen den adierazpena hause dugu Boltzmannen banaketa, non hemen daukagun GI maila horretan sartzen diren, egoera kopurua diren, nolabaituk endakatutzat bezala hartzen dugularik. Beraz, hau da daukaguna, hau dugu Boltzmannen banaketa, hause dugu Boltzmannen banaketa, non hemen txagertzen alfa eta beta parametroa partikula bereizgarriekin egin genuen bezalako prozedura berdina egin behar dugu. Esate baterako alfa parametroa, zuzenean N partikula osoaren baldintzarekin dago lotuta. Eta horretarako egin behar duguna da, irekiko N-in batukaria, irekiko, hause dugu, adierazpen hause gabiltzen badugu, dugu I, GI, eber minus alfa, minus beta, EI, edo eber minus alfa kanpora ateratzen badugu, erabiltzen ari garena da estrategia berdina. Hau da, ateratzen duguna. Eta hau izan behar da, N osoa izan behar dugu. Beraz, zuzenean, hemetik ateratzen dugu, eber minus alfa dala, N zati, irekiko batukaria, GI, eber minus beta, CI. Eta mentxe zatitzen dagoen honi deitzen diogu partizio funtzioa. Partikulo bati dagokion partizio funtzioa, non kasu honetan ikusten zuez, agertzen dien bierek faktoria hause, sistema endakatutzat dagoela hartzen ari garelako dugu. Beraz, baldintza hori, alfarekin lotutako lotura hori, jartzen badugu, geratzen zaigun N-iren adierazpena, ondoren bada N eber minus beta EI zati zeta daukagu.
Beraz, oraindik geratzen zaiguna da ateratzeko beta. Eta horretarako egin dezakegu partikula bereizgarriekin egin genuen prozedura berdina egin dezakegu sistema bi azpisistema diferentetan banatu, horma berezi horretan non beroa pasatzen uzten duen, baina ez partikulak, eta orduan ikusiko genuke nola beta hori partikula bereizgarriekin atera genuen bezala, beta hori dala bat zatik kate. Beraz, guzti hori batzen badugu, geratzen zaigun NI-ren adierazpena, eta hause da, egoera mikroegoera gehien duen makroegoera, hau da gure sistema nahi izango duen egoera adierazten duena, da NI, maila bakoitzen duen partikulen kopurua adierazpena hause dugula. N bider GI, maila bakoitzean sartzen den egoeren kopurua, eber minus EI zatikate zati Z. Zeta hori, partizio funtzioa dugun, partiklo bati dagokion partizio funtzioa den, eta hause dugu irekiko batu geharia GI eber minus EI zati kate. Beraz, lortu dugu, lehenengo urratza bezala lortu dugu, mikroegoera gehien duen makroegoera kopurua. Eta, hause da, lortzen duguna, erabat ulergarria dana, ze azken finean hemen ikusten dugun printzipioz ezberdintasun bakarra da GI faktoria hori sartzen duela partikula nolabait edo sistema nolabait indakatutzat hartzen ari garelako. Baina, ondoren ikusiko duzuenez horrek badauka, eragin berezi batzuk, batez ere gure funtzio termodinamikoak makroegoera honekin lotutako funtzio termodinamikoak aztertzerak orduan. Partikulak bereiztezinak izategatik lotuta daudenak.